Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan lehenengo Beneke Kaliko enpresaren inguruan Mikel Jurikorekin hitz egingo dugu, eta ondoren Euskal Herria Bilduko Bel Pozuetarekin. Orain, has gaitezen beste edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1802ko otsailaren 26an, Victor Hugo nobelagile frantziarra jaio zen. Gainera, 1829an, Levi Strauss estatuatuar enpresaria jaio zen. Gainera, otsailaren 26an ere, baina 1856an, Buffalo Bill estatuatuar showmana jaio zen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, baina 1932an, Johnny Cash abeslari estatuatuarra jaio zen. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Berrogeita hamar koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean. Asteartean hasiko dira 80 urtetik gorakoek koronavirusaren txertoa jartzen. Iruñan eta Iruñerrian 80 urtetik gorako 3.400 personekin hasiko dira. Nafarroako gobernuak koronavirusaren aurkako neurri prebentiboak malgutuko ditu gaurtik aintzinera. Larunbateko manifestazioan Nafarroko zaharretxeetako hitzarmenaren aldeko aldarria egitera deitu du LAB sindikatuak. Ainhoa Aznarezek Podemos aldugun Nafarroaren 3. etapa koordinatzeko hautagai gisa aurkeztuko du bere burua. Gobernuak eta udal eta kontzejoen federazioak toki erakundetako politikariak eta teknikariak prestatuko dituzte haurren eta neraben parte hartzea sustatzeko. Baionan, Bilbon, Gasteizen, Iruñan eta Donostian egingo ditu manifestazio nagusiak Euskal Herriko mugimendu feministak. 2020ak digitalizazioaren abiatzea ekarri zuen Nafarroan urte bakarrean 10 urte aurreratu dira. Mikel Zabaltza Orbaiztarraren kasua kontatzen duen dokumentala gaur iritsiko da zinema aretoetara Iruñan, Golen, Baionan eta Morean eskainiko dute. Fontes Linguae Baskonun 50 urte liburuak euskal hizkuntzaren azterketarako ekarpen berriak dakartza. Asteburuko agenda errepasatzera goaz. Golen Baionan non dago Mikel pelikula ikusteko aukera izango da egun hauetan. Gainera, gaur, 7etan Oian Begaren euskainolitis bakarrizketa izanen da Txantreako Euskaldunon biltokian. Joan alizateko WhatsApp bidez izena eman beharko da lehenagotik. Gainera, asteburuan, bai larunbat eta bai igandean, Dragoien gidaria pelikula eskainiko dute euskaraz Golen Lamorean. Bi saio egonen dira, egun bakoitzean, goizeko 12etan eta arratsaldeko 5:00. Bihar, larunbatean, 5:00 modus operandiren kontzertua egongo da Totem aretoan. Sarrerek 10 euro balio dute online eta 14 lehiatilan. Bihar ere, sormenezko akuarela landuko dute Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 5:00 6 eta 11 urte bitarteko haurrek. Parte hartu ahal izateko aldez aurretik izena eman beharko da eta 2 euroko sarrera ordaindu. Bihar ere, baina arratsaldeko 7etan eta Antsoaingo antzokian, 8 urtetik gorakoentzat urbasa ikuskizuna izanen da 7 euroko sarrerarekin. Larunbatarekin jarraituz, arratsaldeko 7etan eta Burlatako kulturetxean trikidantzen kontzertua egongo da. Sarrerek 3 euro balio dute aldez aurretik eta 5 lehiatilan bertan. Eta biharko egunarekin bukatzeko, arratsaldeko 7:30etan Atarrabiako kulturetxean Zuhaitz Gurrutxagak futbolistok humorezko bakarrizketa eskainiko du 5 euroko sarreraren truk. Igandean, bestalde, Mari eta Gaieta Fabrika antzerkia egongo da Burlatako kulturetxean arratsaldeko 6etan hasi eta 7 eta 14 urte bitarteko haurrentzat. Sarrerek 5 euro balio dute aurretik erosita eta 6 lehiatilan. Eta agendarekin bukatzeko, igandean arratsaldeko 6etan Txantreako Euskaldunon biltokian Dixi eta Matxina da Zombia pelikula ikusteko aukera izanen da. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera goaz orain. Diarioen notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroak errenta ertainak eta baxuak dituzten familiei PFESA murriztuko zaiela iragarri du, nahiz eta oraindik ez duen formula zehaztu. Argazkian aldiz, ostalaritza berrirekitzeko prest ageri da.
Gainera, 80 urtetik gorakoen txertoa asteartean hasiko dela azpimarratzen du azal honek. Bestalde, Altsasuko alkateak falangeren mehatxuak salatu dituela jasotzen du. Eta Atarrabiako bizilagun bat Soraurengo enpresa bateko lan istripu batean hil dela ere jakinarazten du. Horretaz gain, Mikel Zabaltzaren familiak fiskaltzari ez dezala beste alde batera begiratu eskatu diola aipatzen du azal honek. Gai aldatuz, Nafarroako gazteen 2%k jokoarekin arazoak dituela nabarmentzen du Notiziasek. Gainera, Juan Carlos Lehenengoak fiskori bigarren erregularizazio batean 4 milioi ordaindu dizkiola ere aipatzen du. Eta bukatzeko, Brasanak Gasteizko partidurako pajan izanen dela jasotzen du, zuzeneko positibo batekin harremanetan egon izanagatik. Diario de Navarra ikustera pasako gara. Titularrak azpimarratzen duenez, Nafar gazteak batez beste 16 urte eta erdirekin hasten dira apustu eta loterietan jokatzen. Argazkiaren bidez aldiz, adinekoei nola txertatuko zaien azaltzen du. Horretaz gain, 2020an Zabalguneko eta Aldezarreko 40 saltokik baino gehiagok itxi zutela jakinarazten du. Gai aldatuz, Atarrabiako bizilagun bat Soraurenen lan egiten zuen bitartean hil dela ere jasotzen du egunkari honek gaurko azalean. Bestalde, gobernuak atzera egin eta martxoaren 8ko martxetara ez joateko eskatu duela aipatzen du. Eta PSOEk eta PPek RTV-ren inguruan lortutako itunak botere judizialarena aurreratzen duela ere iragartzen du. Azkenik, Darko Gasteizen baja izango dela jakinarazten du, konfinatuta dagoelako. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak Madrili Gómez Nieto Hondurasko Espainiako enbaxadan dagoen galdetu diotela dio. Argazkiaren bidez aldiz, mugimendu feministak martxoaren 8an kalera irtetera deitu duela jakinarazten du. Horretaz gain, Lakua ezustekoetarako fondotik gastatzen urtarrilean hasi zela ere aipatzen du gaurko garak. Bestalde, pandemiaren hobekuntza orokorra nabarmentzen du eta murrizketak arintzen hasi direla ere jasotzen du azalean. Amaitzeko, Soraurenen langile bat makina batek harrapatuta hil dela jakinarazten du. Berria ikustera pasako gara. Albiste nagusiak, Espainiako botere judizialaren kontseilu nagusia ez dagoela sexu abusuen eta erasoen arteko bereizketa kentzearekin ados dio. Gai aldatuz, futbolean, Errealak Europari agur duina eman diola aipatzen du. Horretaz gain, Soraurengo enpresa batean, makina batek harrapatuta langile bat hil dela azpimarratzen du gaurko berriak. Eta Ipar Euskal Herriko Unibertsitateko ikasleak itzultzeko gogoz daudela ere aipatzen du. Bestalde, Zabaltzaren sendiak Espainiako fiskal nagusiari heriotza ikertzeko eskatu diola ere nabarmentzen du gaurko azalak. Azkenik, gizonen soldata batez beste emakumeena baino 29,4% handiagoa dela aipatzen du. Eta kulturan, 5 urteotan tabakaleran egonaldia egin duten artisten obrak erakusgai jarri dituztela jakinarazten du. Euskal Herria Irratiaren orrialde nagusiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, martxoaren 8an, mugimendu feministak protesta auzoka eta herrika eginen duela da. Gainera, gaur Mendillorrin kontrol poliziala salatzeko protesta egingo dutela jakinarazten du. Eta azkenik, Iruñerriko 80 urtetik gorakoen txertatzea asteartean hasiko dela nabarmentzen du. Bazen orain, gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, Kantauri isurialdean beho-hodeiak ugariak izango dira. Goibel egongo da eta litekena da noizbehinka euri txikia egitea. Hegoaldean ateri eutsiko dio eta hodeitza saretuago egongo da, ostarte batzuekin. Iparraldeko haizea ibiliko da, ahul. Kantauri isurialdean temperatura maksimoak 3-4 gradu jaitsiko dira. Mediterraneo isurialdean berriz gradu pare bat baxuagoak izango dira. 12 eta 14 gradu artekoak izango dira orokorrean. Bihar, larunbataren hasieran, zerua oso lainotuta egongo da berriro ipar partean, zirimiri pixka bat baztertu gabe. Arratsaldean, ostarteak zabalduko dira ordu batzuetan, baina gauean berriz ere zerua estali egingo da. Nafarroa erdi eta hegoaldean giro eguzkitsua nagusituko da. Bertan, temperatura nahiko suabea izango da, eta beroenak 15 gradu ingurura iritsiko dira. Gainerako lekuetan aldiz, temperatura pixka bat gehiago jaitsiko da, eta maksimoak ez dira 10-11 gradutik pasatuko.
Eta igandean ezegonkortasun apur batekin amaituko dugu otsaila. Giro nahiko argiarekin hasiko dugu eguna igandean, barnealdean batez ere, non minimoak baxuak izango diren, eta izotza ere bota lezake. Egunak aurrera egin ahala hodeiak garatzen joango dira, eta arratsaldetik aurrera zaparrada batzuk bota ditzake. Haizeak ekialdetik joko du. Eguneko tenperatura maximoetan ez da aldaketa handirik espero. Kaixo, Mikel, zer modu? Ongi, hementxe. Bai, hementxe egoera berezi batean, eta, egoera oso berezia zen, eta, ez da gustokoa, baina momentu honetara iritsi behar izan gera, gure lantegiko komiteak erabaki genuen greba, mugagabeko grebara gure langileria, proposatzea, eta egoera oso txarra jasan ezina izanen genuen, eta azkenian erabaki genuen bilera baten ondoren, jendeak ematen zuen aurrera eraman nahizula greba hau, eta horretan gaude laugarren eguna daukagu, gaur goizean egon gera lantegian berriz, izan ditugu goizeko momentuak, eta gero oraintxe, niko zurekin bukatzen dudanean berriz ara joango naiz, gauzak, jarraipen bat ematea. Ez, ongi baina, alden moduan ere, ez? Pixkat egoerak... Eta batez ere urduri, ez da egoera inori desiatzen diogun egoera bat, ez? Oso asko jokatzen ari gera, baina jokatzen duguna, gure geroaldiko egoera eta laneko eguneroko egoera, ez? Eta horretan gaude, hori hobetu behar daukagu, eta urte batzutik onera txarrera izan pasagera. Lantegi hau oin dela markada asko izan ditu hemen Iruñan, kriston familia pilo bat pasa izan dira mendik, guztiak gehienak nafarrak izan dira, eta beren familiak sustento hau izanen zuten beren etxean, eta, oin dela gutxi gora bera 7 urte ja, Continental erosi egin zigun lantegia, jarri zuen nagusiak, eta egoerak gutxika txarrera izan da, hori ez, kaleratzeak direla medio, 3 urtetan adibidez 18 kaleratze izan ditugu, kaleratze edo kanporatze, batzuk ja nekatu indira eta joan ziren, baina kaleratze zuzenak 13 izan ziren, eta, oso naskatuta gaude, aurten 2 izan ditugu, eta gainera mehatxo egiten digute erteak sinatzen ez baitugu 2 gehiago egin dituztela aurten, eurrengo urtean beste bizkanaga, beti gutxitu egiten dute, hori ez gure plantilla basekoa, batez ere basekoa, ez? Bitarteko nagusi pilo bat sortarazi egin dituzte, baina baseko langileak gutxeko kaleratzen ari dituzte, eta gero, azkenean nekatu egin gera. Eta azkenean hori egiten dute. Orduan, egoera pixkat larritzen duela 3 urte hasi zen, eta orain suposatzen dut ez pandemiarekin ere bere eragina izango zuela, honek? Bai, beira, lehen urtean, COVID-aren inguruan, guk, anekdota gisa kontatuko dut, martxoaren 12an, oin dela urte bat, 2008an, lankide bat, kontagiatu nintzen. Eta, kriston beldurra izan genuen guztiok hemen amak nirekin egon zen, eta esaten zu, hemendik 2 egunetara, segurazki gaizki egongo dala, eta, hasi ginen, konfinamenduaren barruan, hasi ginen, telematikoki ere, zuzendaritzakin hitz egiten, eta, 2 erte sinatzera, ez dakit, behartu, mehatxatu, baina jende guztia beldurrak zegoenez, kondizio batzutan, 2 erte sinatuen genitun, baina gero jakin genuenez Continental marka barruko egoera txarrenetan sinatu genuen, eta hori, lehenengo indarkeriako erte hori pasaintzan,
parte hartzen moduan, eta gero produktibitate erte bat hazi izan zuten abuztuaren hasieran eta urte bukaera arte iraunduena, ez? Eta, bueno, historia da, 2020 urteko produktibitate erte hori, iruzur egin zuten, eta, bueno, ordu estrak sartuz, eta larun bat goizetan jendea eramatez, erregulazio egunetan pertsona batzuk erregulaziora eramatia, eta beste batzuk bere lekutan jartiz, eta, bueno, hori gauza horiek denak salatuta izan dira, gauza guztiak salatuta dauzkagu, eta, bueno, horretan gaude. Eta gainera, bueno, historia da aurten beste erte bat ezin jatzera behartu egin nahi izan digute, eta guk ez digu sinatu, eta horren ondorioz, bueno, kaleratzeak etorri dira, bi kaleratze, baina, bueno, batez ere bat oso sentikorra izan dena, horren berreskurapena eskatzen dugu, eta, bueno, beste bi hoien beldurra daukagunez, greba mugagabekoa egin dugu, eta gure, bueno, beldur hori bukatu edo ez dakit, ara batez edo bestez akabatu nahi dugu horrekin, eta horregatik langileria mugagabeko grebara doitzu egin dugu. Eta hori, aste honetan hasi zarete ez, greba honekin, eta momentuz nola doa kontua? Babesa jasotzen ari zarete? Bai, beira, bulegoko arlotik betiko konfliktuak izanen dire gure produzioko jendeakin, baina produzioko jendearen 80% baino gehiago gelditu egin gara, osea, lantegia guztiz geldituta dago, ia guztiz, osea, bakarrik 2 pertsona, uste dut, edo 3 izan dira, eta horrekin ezin da lantegia aurrera eraman, edo inolako lanik produktibitaterik atera. Jendea lehenengo egunean nola erantzungo zuen beldurrarekin geunden, baina jendeak erantzun egin du oso ongi, guk oso postik gaude, eta gainera indartsu sentitzen gara, eta egunez egun goizeko 7:30 gaude, sartzen direnei, hori ez, pixkat indarrekin gaudela, aurkezteko, ez. Eta enpresa honek zenbat langile ditu? Esan duzu ez, 180 baino gehiago, zenbat pertsona ari gara? Bueno, historia da, 100 baino gehiago izan ginela, 3 urtetan, 2020koa kontatuz gero, 18 kanporaketa, pentsatazu, oin dela 4-5 urte 140 inguruen geunden, oin dela urte 2 urte hola, 18 horre gutxi gora bera, bueno, dakit azkenian, uste dut, geratzen garela 105. Eta 105 horietatik, lanera joan agertu direnak, izan dira bulegoko guztiak, eta lantiko produziokoak bakarrik 2 uste dut, 2 edo 3. Historia da, asko garela kanpoan gelditu garenak, eta produzioko guztiak izanen dira. Eta gero, bulegoko 2 pertson, 2 lankide makume izanen direnak, oso gogorrak direnak, eta gurekin daudenak hor lehenengo puntuan eta aurpegia emanez. Eta gainera, atzo ere parlamentu aurrean, ez, izan zineten? Bai, guk deitu, bueno, instantzia bat botak jun, sindikatu baten partetik, eta parlamentu barruan izateko aukera egon ginen, bueno, konzentrazio bat antolatu genuen parlamentu aurrean, eta barrura sartzeko aukera izan genuen, eta haiekin egoteko eta hitz egiteko aukera izan genuen. Horrengo astean, gaur abisatu digutenez, berriz ere, ara joango gera, sesio de pleno deitzen dioten horreta batera, gure egoera aurkezteko, eta, bueno, hau aurkeztu genuen, eta beraiekin hitz egiten egon ginen, nolako egoera hau azalpetzeko, eta, bueno, ez, Lafar lantegi bat, betikoa marka da pilo bat izan diren, bueno, pixkat salbatzeko eta egoera hori. Bihar ere deitu digute, ez zenekiten, baina esan digutenez, bihar elkartuko gea bilera bat daukagu lan departamentuan, Carlos Irujo, Mikel
Mikel Irujoren bigarrengo adjuntoarekin, kontseilarekin, eta bihar goizean, eguerdian, 11:00 aldera, izanen dugu berarekin beste bilera bat, egoera hau azaltzeko. Horretan, segurazki, emaitza garrantzitsu bat aterako dugu, eta nola bukatzen duen, edo nola eskurritzen duen egoera hau, ez? Bueno. Orduan, zuei zer gustatuko litzaizueke gertatzea? Zein izango litzateke konponbidea zuentzat? Bare, guri, gaur, historia da, jendeak sentitzen nahi duena da, beldurra, ez? Eta beldur hori kenduarazi nahi diogu jendeari, hori nola, hori ez, kaleratze hauek bukatzen direla jakitea. Eta guk zuzendaritzari eskatzen dioguna da, urte, ez dakit, 2 urteko edo 3 urteko mugan, kaleratzerik ez izatea, eta mehatxurik ez izatea, ez, eta zigorrik ez izatea, eta langileen egoera pixkat lasaitzea, ez? Osea, tentsionatu egin da gehiegi, eta orduan, gu behar dugu horiz. Erteak, lehen urteko ertea salatuta dago, aurtengoa inpugnatuta daukagu, eta egun batzutan ikusiko dugu nolako emaitza daukan, osea, hori paiak hartuko du erabakia, eta hori, ikusiko dugu. Eta momentuz, zuzendaritzaren partetik jaso duzu ezakit komunikazioaren bat edo erantzunen bat, zerbait? Guk egunero grebako taldeak aukera izanen du, komiteko partaideak aukera izaten dugu lantegi barrura sartzea. Bakarrik gutxi gora bera, erregularizazio bat gertatzen bada, horretan barna, esatearren ez, igual zuzendaritzak norbaiki leku batean edo bestean jartzen badio lanean, esperientzarik edo jakinen ez duen postu batean jartzen badioni, hori salatu egin dezakegu, ez? Eta orduan, haien partetik, momentuz, ematen du, pasoiten dutela, baina ez dute pasoiten gaur goizean egon gera baiarekin, sartu gera, eta irregularizazioak somatzen ari ditugu, baina historia da, ez dagoela, produktzean jenderik ez dagoenez, ezin da ezertxorik atera, orduan. Beren beldurra da produkzioarik ez ateratzea, eta orduan horretan gaude eta oso indartsu gaude, orduan hori, esperantza izugarria. Haren erantzuna oso nahi izan dugunez, esperantza, ikusiko dugu. Eta orain ikusi beharko da zer dioten Nafar gobernuaren partetik eta ea zer gertatzen den. Nafar gobernutik, ez dakigu nolako indarra edo eragina izanen duen gure zuzendaritzari hori ez, mai baten gainean esertzeko eta zeozer hori ez, sinatzeko ez, gure helbururik handiena izanen da, kaleratze horiek bukatzea, 2 urte, ez dakitzen bat izanen diren, baina purga hori, erdaraz purga esaten da hori, lehenik eta azkarren bukatzea, eta jendeak ahalik eta erosoen lantegira joatea, lan egitea, hori dago. Giro lasai batean, ez? Eta egokian. Batez ere hori. Azken urteotan gertatu den giroa kutsatuak, ez? Eta bitarteko nagusi horien zigorrak eta egoera hori tentsionatu indute eta materialaren bukaera ez da hain ona izan den oin dela 10 urtea, 20 urte izan ziren modukoak. Osea, historia da txarrera joan garela. Arlo guztietan, pertsonalki, laboralki, produkzio aldetik bai, eta, hori horretan bukatu behar daukago. Noiz arte zaudete presterreba luzatzeko? Ez dakigu. Eta beira, gaur laugarren eguna da, eta ez dakit, somatzen dugu geroz eta indartsuago gaudela. Eta gainera gure artean irrifarrak gaur goizean entzun ditugu, eta haiek entzuten dituzte barrutik kanpoko irrifarre horiek. Ez dakit nola edo ikusiko dugu, baina nik uste dut, espero dut, ahalik eta azkarren bukatzea, eta egoera hoberenen izatea, ez? Ez dakit,
Bai, ja horrela bukatzeko, ez, ze mezu bidaltzea gustatuko litzaizuken edo zer azpimarratzea. Ba, jendeari, bueno, guk izanen gara, bueno, atzo gauza batzuk esan bueno, komentarioak eta jendearen kanpoko eta politikarien eta gero departamentu jende importanteen barruan ikusten garenean esaten digute, bueno, ba, indartsu ibili, multinazionalak asko direla, historia da, ba, subentzio asko kobratzen dituztela lantegi pribatuak, eta diru publiko pilo bat bokatzen duela esku pribatuetan. Gure lantegian, aurten salatu izan dugun ertearen, osea, 2021ko urtearen salaketan, jarri duguna, mahai gainean jarri duguna izan da, enpresa lantegia jarri duen irabazi egin behar duen 1.200.000 eurotik 800.000 diru publikotik ateako dela. Osea, gure ertetik, gure langabeziako, gure sepetik, diru publikotik aterako dela lantegi pribatuko dirutza irabazi hori, ez? Eta nik jende guztiari izango nioke, ba hori, ez? Salatu ezala, behar den moduan, egiten den moduan, eta legalki ditugun arma guztien baliabidekin, salatu ezala, ba, diru publikoak, guretzako, gure boltsikotik ateatzen direla, eta salatu ditzatela gauza guztiak eta arte guztiak, zen eta azkenian desbideratu egiten da diru hori, eta azkenian estatuak diru publiko hori gabe geratuko dela, ez? Arlo guztietan gertatzen da, ez? Hau historia da, lantegi pribatuak azkenian kriston laguntza pila izaten dituzte, eta gainera hau epaien laguntza handia izaten dituzte, gobernuen laguntza handiak izaten dituzte, eta azkenian, ba hori, ez? Momentu batera iritsi daiteke non gu bezalako egoerak izan daitezkela, ez? Bueno, guk entzuten ari ditugun adibide pilo bat izanen ditugu ondoan, ez? Ez dakizen bat lantegi, atzokoan telebistan agertu zen 100 piko kaleratzen behar dituztela, erregulazio egoera pilo bat, ez? Bueno, jendeak borroka bezala bere lanpostuetako, baina guztien artean behar dana da langile guztiak elkartu eta indartsu ibili eta aurrera bota, ez? Osea, beldurrik gabe aurrera joan. Ni ere emozionatu naiz, osea, egia da, gaurko egunak erakutsi diana eta atzokoak ere erakutsi ziana, aurrera egiteko indarra ematen dit, osea, izugarria da jendeak izan ari duen portaera eta osea, kriston solidarioak izanen nahi da, oso jendeak, familiartekoak ere agertu dira inguruan, izugarri izan da. Osea, gustokoa izan dugu, hori ez, jendearen erantzuna, jendearen solidario, izugarria. Mila esker, Mikel gurekin hitz egiteagatik, eta animo asko, ea zer gertatzen duen, ea lortzen duzuen. Ea zer lortzen dugun, ez dakit zer lortzeuko dugun, baina momentuz guk pozik gaude egiten garen historia guztiekin eta izaten ari dugun erantzunarekin. Osea, horretan gaude, ez dakit dolako dugun, nik uste dut ongi bukatuko dugula, nik horren esperantza daukat. Gauza guztiak ez daude gure esku, ere epaiak eta legeak ere ez daude gure eskua, ez dakit, justizia jartzeko, baina gure esperantza horretan dago. Eta guk horretan jarrituko dugu. Jendeari hori, indartsu gaudela eta hori, mezu hori helarazi nahi diogu eta aurrera, ez dago besterik. Animo asko. Eta eskerrik asko guri tarte hau eskintzea. Eskerrik asko Maite, bai. Bale. Udalerrietako albisteak ikustera goaz.
Atarrabian, hurrengo ikasturterako 10 lur haurreskolan aurre izan emateko epea martxoaren 1-tik 15 izanen da. Eskabide eredua eta aurkeztu beharreko dokumentazioari buruzko informazioa eskuragarri daude eskolan, herritarren arretarako bulegoan eta udalaren webgunean. Horretaz gain, gurasoen eta seme-alaban nerabeen arteko harremanak lantzeko ikastaroa ere antolatu dute DBH-ko lehenengo mailako seme-alaben gurasoentzat. Izena emateko edota informazioa gehiagorako 012 deitu daiteke. Izen ematea doakoa izango da, baina hori bai telefonoz izena eman behar da eta gaur izango da horretarako azken eguna. Ikastaroaren gaitegia, egutegia eta ordutegiak online kontsulta daitezke. Bestalde, Pedro de Atarrabia 28. literatur sariketa ere abian da. Idazlanak aurkezteko epea ekainaren 10ean amaitzen da eta oinarriak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Agendari dagokionez, igande honetan, Una mochila, una vida ikuskizuna eskainiko dute arratsaldeko 7:30 kulturetxean. Lagundu gabeko atzerritar adingabeekin egindako sormen prozesu baten emaitza da. Emaitza hau, hainbat arloren arteko uztarketaren eskutik heldu da. Ikus-entzunezko edukia ugari dela eta adingabeen sorterrietako musika zuzenean duela. Agertokian, interpretazio arloko bi profesional 12-tik 15 bitarte haur atzerritar lagundu gabeak eta hezitzaile bat izanen dira. Sarrerek 6 euro balio dute txarteldegian eta 5 interneten. Martxoaren 2an gainera, gure gaztaroko urteak liburuaren aurkezpena egingo da sarrera librearekin arratsaldeko 7etan kulturetxean eta Carmen Izal Garces egilaren eskutik. Liburua Atarrabiako gaiak bildumaren baitan argitaratu da eta kulturetxean egonen da salgai 3 eurotan martxoaren 2tik aurrera. Gure gaztaroko urteak Carmen Izal Garces Atarrabiarrak idatzia ibilbide ederra da 20. mendeko 50ko hamarkadetatik 60ko lehen urteetara. Egilaren begiradatik ondutako kontakizuna da. Gazte jendeak landa ingurunean eta Atarrabian bereziki garai hura nola bizi izan zuten azalduta. Eta Atarrabiarekin bukatzeko, martxoaren 3tik aurrera emakumeak erakusketa bisitatzeko aukera izanen da Asunción San Martinen pintura erakusketa. Zizur nagusian, Pakita Ansa aur eskolako aurre inskripzio epea martxoaren 1-tik 15 izanen da, eta informazio guztia online kontsulta daiteke. Eta horretaz gain, martxoaren 8ari begira, ekimenak antolatu dituzte hilabete osorako Zizur nagusian. Lehenengoa, martxoaren 5ean izanen da. Jo, la peor del mundo antzerkia egonen baita, arratsaldeko 8etan kulturetxean 10 euroko sarreraren truk. Amaitzeko, Iruñean, Zabalguneko udal merkatuak eta Nafarroako gaztetxartelak bat egin dute astero eginen den online lehiaketa bat abian jartzeko. Salerosten, non hainbat galdera erantzunez opari txartelak irabaz baita daitezke. Lehiaketaren xedea da Instagram sare sozialaren bidez gazteekin elkarrera egina bultzatzea. Produktuak, saltokiak, zerbitzuak eta merkatuaren historia ezagutu ditzaten. Astero, gaztetxartela webgunean 3 galdera argitaratuko dira, Zabalguneko merkatuarekin zerikusia dutenak. Gazteek parte hartzeko zuzen erantzun beharko dituzte eta aste horretako salerosten lehiaketako Instagrameko postari like eman beharko diote. Eta Nafarroako gazte txartelaren eta Zabalguneko merkatuaren profilak jarraitu beharko dituzte sare sozial horretan. Lehiaketa gaur egun Nafarroan bizi diren gazte txartel europarraren titularrei zuzenduta dago, Nafarrak zein beste autonomia erkidego batzuetakoak izan, edo beste herrialdeetakoak. Hilabetean parte hartu duten guztien artean, 30 euroko 4 opari txartel zozketatuko dira, programarekin bat egin duten Zabalguneko merkatuko saltokietan gastatzeko. Gazte txartelaren titular bakoitzak bakarrik behin parte hartzen ahalko du aste bakoitzeko. Pertsona berak hilabete osoan zehar egindako parte hartzeak kontuan hartuko dira zozketan, hala irabazteko aukera gehiago izateko. Opari txartelak merkatuan bertan banatuko dira. Azken urteotan, Zabalguneko merkatuan publiko berria batez ere gazteak erakartzeko eta fidelizatzeko egiten ari diren erakarpen kanpainarekin eta estrategiarekin bat egiten du lehiaketa honek. Elikadura osasungarriaren eta hurbileko produktuaren bidez,
Merkatuaren balioak eta errotze sozial handia erakusten dira. Bigarren Zabalguneko auzoan ondare eta kultura balio handia duen auzotarren arteko topagunea bihurtuz. Kaixo, egunon, Isabel. Egunon. Zer moduz? Ongi, egia esateko ostirala izan da, hobeto. Bai, ez da, beti pozgarri ostirala izatea. Hori da. Eta, Madrid aldetik, ze berri azken boladan? Egia esateko Madrildik berri asko datoz, eta ez dakit onak diren ala ez edo, Nafarroatik nola ikusten den, baina egia esateko tensio handiko egunak dira, eta, konfrontazio handiko egunak. Gai desberdinengatik. Orduan, han egonda ere, gure esfortzuak eta ahaleginak kostatzen zaizkiguan ondo egotea. Orduan lan askoko garaia da. Bai, egia esateko, garaia nik uste dut hasi ginenetik, hasi ginen oso indartsu, bai aukeratu behar zen, bai presidentea, bai negoziatu egin behar zen, gero etorri zen baita ere pandemia garaia, horrek ere ekarri zituen gai berriak, eta etengabe lan eta lan. Hori, esan duzun bezala ez, pandemia garaiak ere gai berriekin, oraindik gauza gehiago komentatzeko eta eskaera gehiago ez, arazo gehiago ere. Bai. Hasieran jendeak pentsatzen zuen ez genuela zer egiten, baina hor bazeuden rekonstrukzioaren edo eraikitzeko batzordeak eta hor ere hor ibili ginen jotazu gauzak sortzen. Egia esateko gure planteamendutik oso urruti geratu ziren gauzak, baina hor ibili gara bai. Eta duela gutxi planteatu zenuen ez, Lizarratik egin zuten eskaera gobernuari, oraindik erantzunik jaso ez duena. Adiguzu kontatu pixkat horren inguruan, zer izan den gertatu dena? Bai, pandemia hasi zenean, Lizarran ikusi zen argi eta garbi, lehenengo arreta edo osasunetxean ematen zen arreta, gaizki ematen zela edo ez zela ematen eman behar zen modun, ez zela bermatzen zerbitzu ona. Txiki geratu da osasunetxea eta bai osasunetxeko zuzendaritzatik eta beste estamentuetatik ikusten zen ondoan, osasunetxe ondoan baino gehiago ia itxasita badagoela beste eraikuntza bat estatuarena, gizarte segurantzarekoa, eta planteatzen zen kontutan hartzea gertu edo ondoan zegoela eta lokalak edo eraikuntza hori baitare lotzea osasunetxearekin handitzeko eta zerbitzuak berme handiagoarekin emateko. Eta hori zen bai osasunetxeko zuzendaritzatatik eta bai Lizarrako inguruko udaletxe edo udaletatik planteatu zen eskaera. Hori planteatu da Nafarroako gobernuan, hori baitaren gobernuko delegatuari planteatu zaio, badaramatzatea hilabeteak erantzunik gabe, eta hori dela eta Euskal Herria Bilduk erabaki zuen Madrilen planteatzea eskaera, ea zergaitik ez da erantzuten, nola dagoen prozedura, eta baita ere aukerak ematen hori lehenbailen egiteko. Eta momentuz jaso duzue nolabaiteko erantzunen bat? Gauzak hauek oso astunak dira, egiten dira galderak idatziak eta gero hilabete tardi hilabetetara erantzun bat behar dela eta hori konpondu egin behar dela. Baita ere, Nafarroako gobernuaren aldetik beraien eskuetan daukatena, baita ere presionatzeko Madrilgo gobernuari edo segurantza
gizarte segurantzako ministraritzari. Hori planteatu dugu Lizarran, baina baita ere gaia ez da berdina, baina gutxi gorabehera antzekoa gertatzen da Bortzirin. Hor Donesteben ere badago gizarte segurantzako bulego bat, bulego horrek ematen ditu, edo eskaintzen ditu zerbitzu asko, orain pandemiarekin tramite gehiago egin behar direnak, orduan zuzenezko tramiteak edo atentzioa ezin da eman, eta horrek ekartzen duena da luzatzea ez erantzutea behar denean, eta hori dela eta guk ere segurantzako ministraritzari, ministerioari eskatu diegu bai zabaltzea ordu gehiago, bai langile gehiago eta bermatzea zerbitzu on bat. Eta horren galdera edo eskaerari bai jaso genuen erantzuna. Eta zein izan zen? Zein izan zen? Ministraritzak esaten du gaur egun ematen den zerbitzua ona dela, badaudela bide desberdinak zerbitzu hori emateko, eta ez dagoela arrazoiek kexak egoteko. Orduan behitu, ez dute konpontzen, gor egiten dute dauden eskaerei, eta nik uste dut jarraitu beharko dugula bai presionatzen eta eskaerarekin. Dira bizonalde desberdinak beharrekin, eta ez direla bermatzen eman behar ziren zerbitzua. Berain, gauza horiek ez alik eta lehenago egin beharko ziren. Orain urte bete pasata agian ja ez da premiazkoa, ala oraindik ere beharrezkoa da, adibidez Lizarrako kasuan. Nik uste dut Lizarrako kasuak aspaldi ez zetorren gai badela, agerian geratu da oraingo edo pandemiak ekarri zuen egoerarekin, baina txikia geratzen bada eta ikusten bada ondoan badago aukera hori konpontzeko, nik uste dut badela garaia. Egia da, batzutan sortzen dira baita ere frikzioak ministeritzen artean. Alde batetik dago eraikuntza bat dela Nafarroako gobernukoak osasun etxea izan da, eta ondoan dago beste eraikuntza bat gobernukoa dena. Orduan, hori konpondu behar da, baina horretarako badaude baita ere, estatuko delegatuak, hori adosten hitz egiten, eta nik uste dut zentzudunez jokatzen baduela modua. Gizarte segurantzako bulegoak Lizarran bertan badago beste eraikuntzak nun ematen diren gobernuko zerbitzuak. Danak elkarrekin egonda, nik uste dut hobetzen dela zerbitzua, dana elkartzen da, eta hola ere ematen da aukerak osasunetxea zabaltzeko, handitzeko eta zerbitzua eta arreta hobea edo hobe izateko. Horrela azalduta badirudi ez berez simplea izan beharko lukeen zerbait asko konplikatzen dela, prozesua oso luzea egiten dela, Bai, askotan esatzen dugu hori zentzudunez eta logikak, baina beti ere esaten dugu gertutasuneko politika konpontzen ditula gauzak asko errazago. Urrutitik ikusitate ere batzutan ez da kasu egiten, hor defendatzen dena da interes propio bat, baina hemengo politikak hemengoek erabakitzen erraztuko luke begira gure eguneroko bizitzan zerraz konpontzea osasunetxea handitzea eta arreta hobea izatea. Orduan orain momentuz tokatzen dena da itxarotea, ea noiz erantzuten duten horri? Gure aldetik guk egin ditugu galderak, baina nik uste dut gai horrekin jarraitu egin behar dela. Nik uste dut osasunetxeko zuzendaritzatik horra adi daudela, jarraitzen dutela eskaera horrekin, eta nik uste dut ere inguruko udalek jarraitzen dutela eskaera horrekin. Eta gero beste gauza bat, hor badago erabiltzaileak,
osasunetxeko erabiltzaileak nik uste dut nunbait baita ere erakutsi behar dutela zein den beraien eskaera. Beharra, berriro ere esaten dut, bermatzea zerbitzu on bat. Urteak egon dira oso inbertsio txikiarekin, murrizketekin, eta gaur egun lehenengo arretan esaten denaz atención primaria edo ematen den egoera oso latza da. Nafarroan askotan esaten da oso osasungintza ona daukagula, baina ikusten ari gara urte hauetan egon diren murrizketaren ondorioz ematen den arreta ez dela hain ona. Eta ez langile onak ez ditugulako edo profesional onak ez ditugulako, baizik eta inbertsio gutxiarekin langile gutxi daude eta egoerak eta ikusten ditugu baita eraikuntzak eta baliabideak oso murritzak direla. Orduan, inbertsioa egin behar da, eskaera egin behar da, eta nik uste dut hori zentzu denez jokatu egin behar dela. Orduan, egoera honek pixkat agerian utzi ditu, ez? Zeintzuk diren gabeziak edo ahuleziak eta zuek aukera hau baliatu nahi duzue horiek indartzeko, ez? Hori da. Guk beti izaten dugu gaudela hiritarren eskaeren erantzunak emateko, eta hau da eskaera bat. Agian batzuentzat eskaera xume bat izango da, baina benetan egunero lan egiten daudenentzat olako egoeretan, edo egunero olako zerbitzuak jasotzen duenarentzat oso gauza garrantzitsua da. Eta horri erantzun duin bat eta benetako erantzun bat eman behar da. Ez dakit, ja bukatzeko, zerbait aipatzea gustatuko litzaizuken edo zerbait azpimarratzea guztiontatik mezuren bat edo... Nik uste dut hori zerbitzu publikoak mantendu egin behar direla gizarte baten oinarria, hor bermatzen dira benetako eskubideak eta hortan inbertsioak egin behar direla. Urteak eta urteak murrizketak egon direla eta oraingo politikarekin politika publikoen alde egin behar dela eta hortan Euskal Herria Bilduk argi daukagu gure helburua zein den. Eta saiatuko garela ahalik eta hobeki egiten eta ahalik eta gehiago hori indartzen. Eskerrik asko, Isabel, guri tarte bat eskaintzeagatik. Eskerrik asko zuei aukera emateagatik hori partekatzeko guk egin duguna eta guk pentsatzen duguna. Mila esker. Zuri, hurrengora arte. Bai, gero arte. Gaurkoz, hau izan da guztia. Eskerrik asko egoteagatik eta asteburu ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.